Aitor eta Ander lanaz ditugu gurekin. Klipat produktora sortu berri dutenak. Goazen beraiekin hitz egitera eta ea zer duten kontatzeko. Ongi etorri, Ander eta Aitor, Lanaz anaiak, ez? Lanaz brothers esan dugu leheno, ez? Zer modu zaudete? Ondo. Ongi, lasai, gustora. Bueno, lan da lan, hori bai, ez? Bai, badaukagu lana. Ez dakit hemendik aurrera, urtean nola etortzen den, baina... Ikusiko dugu, baina sortu berri duzue produktora bat, ez? Nola du izena, produktorak? Klipat estudio. Bai, hor duzu kapelan ez jarreta, por si acaso, promoa osatzeko. Eta nolatan animatu zineten zuena sortzera edo? Bueno, geunden, mundu honetan gatoz urtetik, eta geunden murgilduta, lehendabiziko momentuan izan nintzen, ikusentzunezkoetara joan nintzena, ez? Eta Aitor zegoen lan ikasten mendikara, zekien norantza argia, ez? Eta ni Bartzelonara joan nintzen Bartzelonara, eta justo Aitorrek sartu zen Andoainera. Eta justo hor bideak elkartzen genituen, ez? Pizka bat, eta hau, eta hitz egiten genuen asko, baina telefonoz gehien bat, ez? Karo, bat zegoenan eta beste hemen, ez? Eta, bueno, bizitaren bat egiten genuen, nik ona eta bera Bartzelonara, baina, karo, igual lanetaz ez genuen ikasketaz hitz egiten. Ja, normal, ja kokoteraino, ez? Bai, parranda eta ala, ez? Eta, bueno, hasi ginen hola, ez? Eta bizkat ni nire kabuz egiten nituen nire mobidak, eta berak ere... Hemen beste mobidatan, beste proiektu batzutan. Eta, bueno, kuriosa da, egin genuen lehenengo gauza elkarrekin izan zela korto hori egin genuen, mango 24 orduko korto egin bar zela. Laburmetai bat, bale? Bai, egin bar zen epe labur batean 24 ordutan, ematen zizuten gai bat, 3 elementu eta egin bar zen... Bai, lau pista edo zerbait agertu bar zen ere, eta bai, plataformatean nigo, baina, karo, eta guk usteak genuen, karo, 24 ordu horietan eta jendea, ez, festivalera joan, non agertzen ziren lan guztiak, eta la, baina, ke kurro, karo, jendea zeukan, zuketxean prestatuta zeneukan gauzak eta hola, birziklatu, eta jendeak sortzen dituen zerbait berria horretan. Eta zuek zerotik hasi zineten? Eta guk genuen dena zerotik gainera, hori, gainera izan zen hori. Prika, Bizita batean, ni joan nintzen bizita batera Bartzelonara, izan zen bizkat. Express. Bueno, gure lehendabiziko... Hori izan zen Bueno, ja ikasteko, azkenean ikaste prozesu bat da, guztia, ez? Orduan, imaginatzen dut, gero ez dakit egin dituzuen gehiago, horietako gehiago, eta orduko horietako gehiago. Horietakoak ez. Bueno, polita dira gero egiteko, osea, buruari eman behar diozu... Da improvisazioak, bueno, pagateko gauzak, eta nola sortu behar duzu bidei bat pelaurrean, zerbait. Ja. Eta betidanik izan duzue interes hori, osea, porque, claro, izan duzuna ez, zu ja argi zeneukan ikusentzunezkoa... Bueno, arte munduan ere, egiten dut gauzak asko, baina arte munduan. Eta zure kasuan igual ezain beste? Ni hasi nintzen, bueno, informatika ikasi nahian, baina gero sartu nintzenean, esan nuen ez batera gustatzen, zen ordenagailuen mundu hori gustatzen ditzaidan. Gero zientzietan nola nintzen, sartu nintzen zientziatan zerbait egitera, ez da ere, eta gero ikusten nuen niren Andere nola egiten zituen gauzak eta kuriositate horrekin, gustatzen zitzaidara, eta hori Andoainera joan nintzen ikastera, ikusi nuen hori beretan, gustatzen zitzaidara, bai, eta... Ni irude egiten nuen Bartzelonan, eta orain ez dut egiten ezer irude. Gero stop motion eta hola, egia esan da, ere informatika esaten duena, niri, orain ondo datorkigu bera informatika egina, edo, bueno, mundu hori ere, gehiago ezagutzea, ni baino, hori gubion artean, egiten dugu tanden polita, horregatik ere. Eta ere, gauzen arte, batu hartzara gauz batzutan ere, pentsatzen berdin, edo gauzak ikusten, edo bata bestearekin ikasten edo gomendatzen, baina aholkularitza hori ikusten dugula biok. Ez dakit, perspektiba berekin edo, bueno.
Eta txikiak zinetenean ere egiten zenuten horrelako tandema edo oso ezberdinak zineten eta bakoitza joaten zen bere bidetik? Jolasten genuen, ez? Bai, bueno, 5 urteko diferentzia daukagu elkarren artean, orduan, baina bai, bai, betidan jolasten dugu eta egiten dugu pina bai. Bartzelonara joan, bueno, nik Bartzelonara joan da, bera, hartu nuen, 17 urtekin da, heldutzen ari zarenean, eta nik ez dagoen hor, pixka bat, baina, bueno, arraro egin zitzaidan niri ere. Bai? Bai, pixkat, ez ikustea hori, ez? Bere pertsonangan esaten dut, ez? Prozesu hori edo. Kanpotik ikustea. Baina, bueno, gero... Bueno, osea, ez berdina, baina hori da bizitza propioa bezala. Gero, osea, ni jasotzen nuen inputs batzuk Bartzelonatik eta bera hemendik ere sortzen ari zen mugimendu bat ere bideoak egiten eta ni bueltatu nintzenean, asko aldatu zen aitatasuna zela eta bueltatu nintzen eta egiten dugu eta, bueno, Iruñera bueltatu ginen eta hortan nik ere beldurra daukan, estena nola zegoen Iruñean eta berlana zegoen eta, bueno. Ez que egia da, leheno igual jendea hiri handietara edo kanpora joaten zena, ze hemen oso, ez dakit, oso mugatua zegoen artea orokorrean, artearen mundua, ez? Baina egia da orain estena pixka bat aldatzen ari dela, ez? Ikusi duzue evoluzio hori edo nola aurkitu, adibidez zure kasuan joan zinenean, nola aurkitu zenuen ezberdintasun hori? Bueno, ere somatu dut esaten duzuna jende asko joan zena, bueltatu dela bere herrira edo bere ingurura eta ere sortu ditu gauzakor eta ekarri ditu, eta nik ere nire burua ikusten nuen horretakoa izan bar nintzela ere. Joan naizena baina gero, bai, nahi nuena zen ere Euskal Herri, ezagutzen nuen Euskal Herrira, ez dakit nola esan, oraingoa ez dela, aldatu, pixka bat, eta gauza berriak ekarri, musikaren aldetik, bideoak, dena lotuta dago ere, artearekin ikusi dudana ere, aldudan moduan praktiketan jarri eta beste pertsonak ikustea, proiekzio batzuk, edo argit, bideo ezberdin batzuk, edo, ikuste asko aldatu dela, 10 urtetik ona, zuet horre zinen gutxu gara bera urte hortan, 10 urte, pilo bat aldatu da, ze lehen hori esaten zen duena oso mugatu da zen, bai hori, ikusentzunezkoa ez artea, ez, eta orain aukera askoz gehiago daude, nik uste inportatu dugula hiri handietatik gauzak, ez, eta bai jendea etorri bueltatu dela, beldurrak ere joan dira, pixka bat, ere... Zer zentzutan beldurrak? Pues que me meto, ez dakit ze kontatu eta nola kontatu eta zertarako kontatu, ez dakit nola esan, beldur horiek ez dakit bai sexualki, bai politikoki, bai sozialki, edo bakoitzak ez egiten ditu, bakoitzak bere ikuspuntuak jorratzen ditu, ez? Eta, bai dokumentala egiten, bai bideosorkuntza, bideoklip batean ere, kontatzen dira historiak, eta oso potenteak direnak, eta... Buruek ireki dugula, orokorrean, ez dakit, eta esperimentatzeko ere gaitasun gehiago, edo beldur gutxigo, ez dakit. Piztu da pixka bat ere arte mundu, pixka bat. Zuen ustez globalizazioa, bizigaren mundu globalizatu hau, horretara lagundu egin du? Horretarako diote, beldur horiek alde batera uzteko, edo gauza berriekin gauzak esperimentatzeko, igual leheno ez zenituen ezagutzen, eta ez zenituen eskuragarri, ez? Baina agian orain, igual ez duzu behar Bartzelonara joan edo, Madrilera joan edo, han egoteko zentzu batean, ez? Azkenean... Erreferentzia berri batzuk hartzeko, ez? Agian Alemaniatik edo ez dakit nondik, ez? Bai, klaro, orain... internet bidez ez ikus ditzazkezu orduan, bai referentzia bezala, ni adibidez hemengo referentzian ikuste gutxi hartzen ditu, ikusten ditudala edo saiatzen ez beste leku batzuetatik hartzen, ez? Igual oso igualak ez izateko. Hori da, ez dakit edo puntu berri batzuk emateko, hori da. Ez da kompetentzian, hemengo kompetentzia ere ikusi, gauza honak egiten direla, nik ez dut ez. Eta guk hemen Iruñan oso gutxi gara, eta guk beste enpresekin ere lan egiten dugu, beste proiektutan, hau da dena pixkat. Bai, sare bat. Bai daude freelance konkretu batzuk, baina gero daude enpresa txikiak ere
Eta saretze hori, nolakoa da zuen industrian, ez? Adibidez, igual ni ezagutzen gehiago antzerkiaren saretze hori, edo igual incluso dantza, ez? Baina, eta batzuetan kompetizio handia dago, ez? Eta, baina orain uste aldatzen ari dela, ez? Eta ikusten da, niretzat ez baldin bada lana, edo nik ez baldin badut lan hori nahi, edo ez baldin bada egokian niretzat, pasatuko diot beste bati, eta gero trukean, ez? Zuen kasuan horrelakoa da, edo nola... Begira, hori esaten zuzula gaur adibidez, halako bat gertatu zaigu. Bitu. Bai, lankide batek ezin zuela lan batera iritsi, eta esan digu gune genuen edo ez, eta pasa digu telefonoa, eta hori, elkarlan hori... Konfiantza izan behar du ere, segun... Claro, nori gomendatu edo, batzutan, bezeroa, zu norbaitera eman behar duzun, konfiantza duzun, ez? Eta ongi egin behar duen norbaitik. Zure izena eman dio ere, jende asko, badago jendea izenak ematen duna, ulertzen naiz eta bera, ez egitea lan hori edo lan horren parte bat, adibidez da grabazio, zaitez grabatzera, gero postprodukzioa edo. Postprodukt horregatik. Bai, nik ustez are hori oso sanoa dela, ez? Bai, ez dagoela. Ezagutzen dugunen artean, eta elkarlanean ibiltzen garen artean nahiko sanoa da, osea, gu norbait behar baldin badugu, badozkagu hainbat pertsona, ez, gehiena freelance, esaten dieguna eta arazori gabe eta berdin alderantziz, esaten digutenak asko gainera. Kamera bat behar dut eta badakit nola grabatzen duzun, esaten digute. Bai, orain gu gaude pentsatzen ere kontratatzea jendea, kontratuarekin, edo albada, edo produkzio lanak egiteko adibidez, edo... Orain izarete baita ere, momentu batean non nahi duzu pixka bat ireki. Bai. Hasiera batean biak zineten bakarrik eta orain izarete hori da lana duzuelako, imaginatzen dut. Bai. Lana ekin hasi gara, bai. Atzetik zetorren lana ere aprobetxatu dugu, pixka bat, kontaktu hori. Sortzerako orduan, enpresa. Hori da. Pixka bat ere, bakizu lan batzuk direla urteko lana ere, eta nola kobratzen den, batzutan da fiskalki ez bitan, edo azkenean egin duguna da ere, momentu konkretu batean ireki, diru sarrera bat eukitzeko, eta, bueno. Bai, bagenekien hori justo orain enpresa egin da, lan batzuk ja fijoak izango genituela. Bai, orduan, bai, orain ireki, bai, ez dakin ze punturaino, norbait kontratzea edo. Bueno, ireki oraindik ez dugu weba zabaldu. Hori da, konstrukzio weba. Aurreratu ginen pixkat, baina, gauzak direla, lagunekin batzutan badakizu. Usatzen direla gauzak, eta egin zigun ere logoa, eta, bueno. Hau emenitzen denerako, hau emenituko da hemendik hilabete pare batera fijo edo gehiago, orduan igual ja egongo da webgunea. Seguro. Urtarri irerako. Espero dugu urtarrien izatea. Perfecto. Baina bai, eta kontratatzean eta hori, edo bestela ere freelance gauza, eske, segun ze beharra dauzkagun, hori da gauza. Proiektua direla edo... Karo, proiektu propioa baldin bada, produkzio norbait behar dugu oraintxe bertan, nik uste, iristen ez garenenako. Horren gaudela making-ak egiten, gehien bat, serien eta pelikulen making-ak egiten. Seriak dira, eta filmak, serie eta filmak. Zeintzuk egin dituzu horrela kontatu daitezkeen baten bat edo... Bai, emititu direnak edo ez? Kontatu daitezkenak ezagit, igual hori zarete zerbaitetan lanean kontatu daiteke. Orain justo bukatu dugu bat. Rodajeko bat. Bukatu dugu Querer, deitzen dena. Alauda Ruiz de Azugako hori da direktora, zuzendaria. Eta hori Bilbon egin dugu rodajea. Orain Euskal Herrian sartzen ari da filma pila. Bai, egia da, ari da industria hori pila zabaltzen, baita Nafarroa konkretuki baita ere, ez? Baita ere, Nafarroan aurreratu zen, pixkat, eta orain Bilbo hasi da, eta gero Gipuzkoa eta Araba, eta Nafarroa ere nik uste hasiko dela inzentibo hori. Berdin du. Orduan, bai, iritsiko dira, de hecho, ja deitu digute baten bat ona dela, eta Nafarroako.
Eta gero egin genuen Farad, Los Farad, horiek Amazon, bueno... Prime Videoan dago Los Farad. Gero La Ermita, duela gutxi estrenatu zen La Ermita grabatu zela hemen Nafarroan, Benrodaekin, eta, bueno, Maixabel, egin genuen Egun Amorren egon ginen, Egun Amorren? Egun Amorren egon ginen egun batzuk, mekin egiten. Gero batzuk ditugula hor kolokola, ez? Edizio prozesuan. Las chicas de la estación, de la ere potentea. Bai, pixkat presupuesto baxoagoko pelikula, baina oso potentea da historia. Eta zen gehiago... Bueno, baten bat gehiago. Nahikotxo. Bai, bueno, azteko mundu honetan, eta ere, gauza da bideratu dugula gure jokatu behar ditugun bideak, ez, edo hiru bide, edo hiru ardatz, dela, batean dela meikina, eta meikinak ere nahi ditugula ere, baloran jarri, ez? Osea, espezializatzen balin bagara, pues ere, ematen dugu zerbitzu hobeagoa, badakigu nola lan egiten den, ze prozedurak egiten diren, zergatik egiten dugu aktoreak bezala, osea, ematen digute fitxa berdinak, orden berdinak, orden trabajo, eta, karo, jakin behar duzu dena, betetzen, ikusten, gidoia, irakurtzen, grabatu behar diren eszenak edo baloratzen ere, meikinerako potentak diren edo ez, edo balorean jartzen den produzio lana, orduan... Eta nola egiten duzu prozesu hori, zen? Osea, beti struktura bera jarraituz, eta nolako egiten da prozesu hori? Meikino fararen prozesua? Bueno, itzin behar da produktorarekin, zehazen nahi duten, bai, hori da. Eta, bueno, gehien bat nahi duten azken aldi honetan dira pieza txikia, minutu bateko edo 2 minutuko piezak gero sare sozialetan sartzeko. Promoa bezala, ze azken finean making ofa pelikula bat edo serie baten promorako balio du. Orduan horregatik esaten dugu balorean jarri nahi dugula, ze saltxe laguntzen du, pelikula edo. Balorean jartzera produzio lana. Edo hori da, nola egin den pelikula edo seria, eta... Los Farazen adibidez, hori helikoptero batean egon, osea, helikoptero bat gure buru gainean, ez, egan, eta gu grabatzen alde genuen, osea, izkututa gainera. Osea, ez dela erraza ere, eta batzutan askotan molestatzen duzu, eta hor dago hori zuzendaria eta zuzendari laguntzaia, begira, eta zu horoi. Hori, produktorarekin ditzen, ea zen nahi duten, ea segunetan joan bargaren, behin gidoia ikusita, plan de rodaje ikusita, eske, karo, lan bat ere, egun honetan, hona da, joateko penkin faitera, ze ez dakite, hori, helikoptero bat dago, eta... Oso ikusgarria, ateratzea. Produzio bezala, valor de producción esaten dena, erakutsi behar da, ez? Muskulo da kala, ez dakite serie edo pelikula, ez? Laguntzen du serie hori ere indartzen, ez peskatu baloratzen edo. Orduan, eta gero, rodajetara guan egun batzutan, eta gero edizioa, elkarrizketak egiten ditugu zuzendanari aktoresei, eta gero editatu, segun ze piezak esaten diguten, ez dakit, la historia de no sé qué, edo pertsonai bakoitzeko. Pertsonaiak, gehienak dira pertsonaiak. Eta haien... Eta nola landu duen bere... Pertsonaia nola landu duen, edo zertan datza, bere pertsonaia nola landu duen bera, gero izan duen esperientzia, pues... Los Faradekoa oraindik ez dute argitaratu. Askopi ikusi ditugu, baina... Bai, adibidez, La Ermitakoak bai. La Ermitakoa bai, hortxe daude YouTubeen gainera, Filmaseko... Azkenean hori produktora, hori Filmas, Netflix, Amazon, daude hortik, eta hori plataforma berriak laguntzen ari dira ere, guri ere lana emateko. Osea, zinema, ez da, gu gara departamento bat bezala, baina departamento pila daude, ikusten ari garena da Euskaldunak daudela, Euskaldun pillo, hemengoak, gertukoak. Ikusten dira baita ere, gero kredituetan azkenan fijatu naiz nahikotxo eta ikusten dira Euskaldun asko. Hemen gainera, hemen inguruan egiten diren pelikulak, adibidez, teknikoak dena Euskalduna gara. Batzuk, refuerzos, etortzen dira Madriletik edo tal, baten bat,
Nik uste baita ere, hori ere saiatu egintzela, ez, egin zirenean laguntza hauek hemen grabatzeko, eta hori ere bazen kondizioetako bat, ez? Berdina, da berdina. Hori da, bai. Bueno, konturatzen zara jende ona dagoela hemen. Bai, potenteak, lanei, bukatu eta berriz hasi beste bat, daukate igual aste bateko, porrak, eta berriz lanera, eta hosti, egun guztiak hori egotea, ere esaten duzu, gu joaten gara egun bat. Guretzako potentea dena, batzutan kotxe hartu behar duzu, ordu eta piko, eta huelta ere, eta, bueno, nekatzen zarela, eta beraiek hori lo, eta berriz zara, apertiga edo, jo que ze, edo. Bai. Eta hosti, batzutan... Ezkerro bajak dira intensoak, bai. Claro, batzutan ikusten dituzu aurpegi batzuk, eta, claro, nik etortzen da izen bat, beraiek dara bate, aste guztia, eta jaz daude oraino. Ezagit, kafeinaz edo oraino, porque bestela, bai, intensoa, bai. Baina gero, kuriositatea egaltzen dizuete, baina adibidez, horrelako produktora handi baterako, Netflixen fararen hau edo, dena delako edo, un amor inkluso, ez? Osea, nola llegatzen zarete horretara, ez? Ze, karo, hasi berri ez, daramazue trajektoria bat, ez? Baina elkarrekin edo, konpainia produktora bezala hasi berri zarete, ez? Orduan, nola llegatzen zarete horretara? Zaretze hori laguntzen du edo... Bai, azkenean, lehenengo making of ekin hasi nintzen ilargi guztiak pelikulan, eta hor, produktore bezala zegoen, Koldo Zuazua ditzen dena, oso posik gelditu zena, eta orduan, hau asko da, gustatu baldin bazaie, gordetzen dute zure telefonoa, eta posibilitatea baldin bada making of egiteko, eta ikusten dituzu ekipo berdinak errepikatzen duzula, jende hau ez dijoa bilatzen jende asko, egiteko, ez badauka bere jendea, konfiantza asko jendea. Claro, orduan, gustokoa izan zen ikuste, orduan, horrengo pelirako izan zen Maisabel, orduan berri errepikatu zuen, ditu zigun, orduan, hortik aurrera, Los Faraz egiteko, kuriosoa da, ze iritsi ginen bi aldetatik, eta beste, hortik eta gero beste batetik marketinga zela tipo bat, bere neska justo egiten zuen lan produktora hortan, eta justo making ofa behar den, eta biak esan zuten, jode, deituko dugu aitorri, eta hortikan, hori justo da sortu dugun momentua. Eta gero handik agertu dira beste produktora batzuk, eta daukate gure telefonoa jende gehiago, eta guk ere batzutan baloratu dugu, zergatik ez dugu guk ere deitzen, behin kontaktua pasata, ez izatea beraiek beri guri, baizik eta gu beraiei eta eskaintzen, jakin da produkzio bat egin barutela Bilbon edo Donostin edo Iruñan. Oso ongi dagoen gauza bat da, teknikoen artean laguntzen garela, adibidez, foto fija bat esaten dugu, pelikula baterako esan diat eta ikusi dut making ofaz dagoela. Esan diet zuen telefona deitzeko edo deitu honi, produktorea, direktore de produkzion denani, deitu honi eskintzeko edo. Orduan, oso ongi dago, sare hori, bizkater, edo hau esan zen nioena zu figurantekin zegona, berdina, nahi du zuen kontaktu ematea galditzen baldin badigate, laguntzen gara... Lagundu nahi du, majoa eta langilea badakite... Ikusten dutenean funtzionatzen duzu, hori duzula, eta ere nola zauden, ere jendea ezagutzen zaitula, ere... berri bat agertzea beti ere ekipoari berare kostatzen zaio uste dut, beti behar dute igual kontrolatu, nor dagoen hemen, nor dagoen. Eta gero funtzionak eta lan egiteko modua, baldin badakite, zu ez dakitzen bat produzioetan egon zarela, badakizu nola portatu bar zaren rodaje batean. Badakite, orduan, hori ere garrantzitsua da, ikasi dugu. Ez duzu molestatu behar, ikasi behar da. Horregatik nioen, azkenean, hori, igual ez zareta inbestetan egon, hasiera batean ez, baina ailegatu zarete nahiko gauza potentetara, baina diozuena ez baita ere produktua ona denean, eta elkarrezagutze hori funtzionatzen duenean, eta... Baina hori baita ere presio bat da, zuentzako, egiterakoan, produktua egiterakoan, beti zaudete, hori, industria askotan gertzen da, baina nik uste artean ere
presioa dago, ez, ongi egin behar dut, gero baita ere, honekin lortuko ditut. Lan gehiago. Claro. Eta batzutan hori, igual diru aldetik ez duzu hainbeste irabazten, eta baina bai lortzen duzuna da Hori da, bizibilidadea. hasieran diotena, ez, beti, ondo guizu, Gauz batzuk, igual ez aigu ateratzen hainbeste, hain ondo, nahiz eta hor Prime Video eta loa egon, ulertu. Eta batzutan, pues bueno, baina, esperientzia bezala, ikasi dugu pillo, pues hori lehoi batekin egon gara hor grabatzen ondoan. Bai? Kontatu hau. Ez, jaula batean, zegoen, Benetako lehoia, holako burua. Ondoan ez zinen jarri, botatzen ez zure gainera, hori bai. Bai, edo tipo bat, Malagauko udaletik salto egiten kutsa mordo batzutara, hola. Botatzen zutela, gero. Eta, hor Malagauko udalean, Ostras. Eta gero jate batean, luxuzko jate batean, hor gau osoa, hor. Baina ez parranda. Ez parranda, batzuk igual. Nik ez. Hori a los Faraden, hori esperientzia egin a los Faraden. Baina, Bai, pixkat horretaz dihoa baita ere, ez? Nik uste seri hori osagaz luxua eta jorratzen da, orduan, klaro. Da Marbella eta... Klaro. Lorti, interesgarria, historiak. Baduzu horrelako ekilibrio edo, ez dakit, hori, ikusgarritasuna edo emango dizuten lanekin, eta gero, diru sarrera finko bat izango diren lan horien artean, eta horrela funtzionatzen duzue, edo oraintxe bertan zaudete... Bai, gutxi gara bera, bai, ze baude lan batzuk, igual lain gustokoenak ez direnak, baina, agian egin behar dituzu, ez, eta, dirua irabazteko, edo, finantzatzeko. Harrera bat da, diru sarrera finko bat izateko, ez? Hori agentziaekin ere, egiten dugu lan, agentzia batzukin ere, eta horiek bai hilabetero ematen dizute, egin dituzun lanen arabera, pizkat, lehen fijo bat geneukan, baina orain ez. Eta, gauza da hori ere, egun agentzia batekin bestearekin, egiten ditugu gauza unitz batentzat eta bestentzat. Eta, batzutan hori konpromesoa, batzutan eskatzen dizute esklusibidadea. Hori da, betikoa, ez? Gu ja enpresa egin dugu eta ja ez gara freelance moduko bat. Claro. Bai, egia da, hori gertatzen da askotan baita ere, ez? Igual ez dizute esklusibitate hori ematen kondizioetan, ez? Baina bai eskatzen dizutela beste alde batetik, ez? Horregotea beti edo haien prioritatea, izatea prioritatea edo, ez? Baina, karo, gero ez dizute hilabetero ez dakize... Bai, aldatu nahi dugu hori, ze freelance bezala hori gertatzea igual errezagoa da, baina orain produktora bezala, enpresa bezala, baina ikusten dugu beste, eske niri kostatu ditzaidan adibidez, baina ikusi behar duzu prisma beste leku batetik, prioritate hori ematea, baina eske beste proiekturen bat agertzen baldin bazaigu, hobea edo gustokoagoa edo, eske gure enpresa da, Bai, batzutan ezetza zaila da esatea, ez? Beti esaten zu bai, egiten ditu lan ugari eta diferente edo etortzen dena. Baina gero, esperientziarekin ere, ohartzen zara, batzuk igual, momentu batzutan egin behar dituzu, beste batzutan ez. Ez dira beharrezkoak. Ez da beharrezkoa, edo, ez ara iristen, eta zure burua egon behar da, sartuta beste gauz batzutan. Hori da, hori gehien bat, burua ere finkatu behar duzu agian beste leku batzutan, ez dakit, baina, Zuen proiektuetan imaginatzen dut, ez? Gure proiektuak, hor gaude ere, gure proiektuekin ere hueltaka, bideo sorkuntzak, bideo kreazioak edo, ez? Delakoak ere, hemen ez dira oso ohikoak, eta zerbait gauza horiek ere gustatzen ezkigu. Baina hori da jolastea denborarekin, jolasteko eman behar duzu denbora asko. Jolasteko esatu probatzeko, nahi dudan egiteko, argitzeko, sormena, denbora emateko, lasai egiteko, ez? Hori da gure produktoraren hirugarren ardatza. Hiru aipatu dituzue, making of-ak, bigarrena zein izango litzateke, agentziekin? Agentziekin, zerbitzuen batea, hori da. Eta ez da sorkuntza propioa dena,
bai, bueno, naiz eta ideia eman, guk ere ematen dizugu laguntza hori, baina ja da kliente propioa, ez dakit nola esan, ez? Eta igual, askatuzun gehiago sortzeko orduan, edo, ez, edo, ideia, gure ideia gian, pues, lantzeko gehiago, ez? Bai, guztien dizuten, edo ez, edo, agentziak beti markatzen dizuten gidoia igual zorrotzago. Askotan oso ongi dagoela ere, baina... Bai, hori da igual, erresa zentzu horretan, ez? Hori da. Pentsatu behar, baizik eta exekutar, ez? Hori da, eta listo. Bai, batzutan, eta zuen mamari duzu, kreatibitate hori, grabetzeko moduan, edo argitzeko moduan, ez dakit, baina, karo, bueno, batzutan ongi dago ere. Bai, lanak entzen dizu, ose, karo. Claro. Bai, mugatuago zaude sormen aldetik, ez? Baina beste zentzu batean, bueno, pues igual erresagoa da, edo, ez? Bai, eta gero azkeneko ardatz hori hirugarrena nik uste, pues, sormen propioak direnak, gutxiagoak izango dira, ez? Eta denbora behar duzu horretarako, orduan finantziazio... Bai, bilatu behar duzu finantziazioa, orduan, agian denbora gehiago dara mazu, ez? Horrekin... Bai, urtean egiten badugu zerbait, igual hemendik aurrera, urteko proiektu bat, eta igual tarte, bi urte... Bai, urtero egiten bali muzu zerbait, superpozik. Horregatik, ostras... Bai, oza, lana daukagu, horregatik, egunero daukagu gure rutina, ez dakit edo grabatzeo, editatu baina. Egunero dela ezberdin, baina bai duzuela, ez, beste motatako lan bat bezala, egunero zerbait, eta askotan gertatzen da hori gero sormen prozesuarekin, ez? Ez dugula inoiz denborarik, eske ideia honekin nago bueltaka, baina ez dut denborarik, ez? Porque bukatzen dut lana, editatzez bukatzen dut, eta nago supernekatuta, eta ezin naiz horretan jarri, ez? Eta inoiz ez duzu momentua igual hori... Bai, denbora behar duzu. Aste batean zaude zu bidon, buretzen dituzu gauza asko, liatzen duzu bat edo beste, eta bestean, edo sartu zaizkizu, zakitzen baldan, eta esaten duzu, baina, bueno. Eta noiz bai pentsatu duzu, ezagite, denbora bat euki edo hartu zerbaitera, ezagit, fokoa jartzeko zerbaitetan, edo sormen prozesu batean sartzeko. Igual ez da momentua orain, baina... Ez da momentua igual orain, baina... Nik uste hori da, orain bertan, ez? Horretarako izan behar duzu oso gargi, ez? Eta igual, eukia poltsa bat egindan, edo subentzioak, edo, jo que se, baten bat jartzen duena dirua, edo zerbait egiteko, baina urtea mantendu behar duzu, ez? Bizka bat. Claro. Bai. Osea, naiz eta ezer argitaratu, zu kobratu behar duzu, hilabete. Osea, dantza bezala, ez? Naiz eta ez aktuatu, zu ensaiatu behar duzu, eta ensaioak ere balio dute dirua. Bai. Nik uste orain ez gaudela momentu hartan, baina... Orain gaude beste... Baina, bueno, ere etorriko dira, ja daukagu gauz batzuk buruan. Bai, duzu ideiak buruan. Gauz bat, baina gehiago, ideiak elkar banatuak. Ez dakit, edo bada musikari batekin, edo tal, edo... Osa, ja itzegin eta guzti zenbit pertsunik. Bai, baina, bueno, gauz puntualak egiteko alde moduan eta alde momentuan. Claro, bai, ez dugu datari jarri. Ez dugu datari, gauz horietako da, beka, egingo dugu, bai. Gustatzen dut ideia hau, bai, zehoz egitea elkarrekin, bai, baina, bueno, pues ikusiko dugu noiz. Claro. Bai, bueno. Bi partetan. Bai. Behan gogoak, hor daude. Gogoak, hori garrantzitsua da, ez? Noiz bai galdu dituzu gogo horiek, ze prozesu honetan, ez? Azkenean, artean edo, bueno, bai, orokorrean kulturan lan egiten duen pertsona hori gerratu altzaio, ez? Momentu ere ematen eskizu ja, gogorik, ez energiarik, ja honetan jarraitzeko. Izan duzu horrelako momenturik? Nik ez, pizka sentitu da nik, da alienazio antzeko bat, en plan, beti bideo berdinak egitea. Osea, adibidez, enpresako bideoak adibidez, edo eventuak egiteko bideoak, ez? Eta nik sentitzen, me estoy alienando. Osea, holase, ja fabrika batean egongo balientu ezala. Hiru torneo edo ez dakiz, eta pim pam pum pum, eta esaten, hemendik aldendu nahi dut. Osea, nahiz eta agian, dirua ematen zuten edo modu bat da ez, baina esaten, hemendik aldendu nahi dut, eta duela gutxitzen genuen, horretatik nik uste beste modura eraman behar dugula
gure produktu audiovisuala, ez dakit. Bai, zerbitzu hori, rama, zerbitzu horietako rama, pues edo zerbitzu balima da guztia, pues igual, vale. Baina hori, hemen komunikazio agentzio pillo daude ere Nafarroan. Bai, egia da. Etortzen ari dira txampilloiak bezala. Osea, azkenean beraiek bideoak eskaintzen dituzte. Eta bideoak egiten dituzten jendea lortu dute. Ez daude agentzia beran, negoziatzen dute beraiekin. Orduan, karo, da beste, osea, mailean agertzen da beste pertsona bat, kobratu behar duena. Bitartekari hori. Bitartekari hori, baina, bueno, bitartekaria ondo dago, igual klienteak lortzeko, ez, baina azkenean jarri zaigu beste bat gainertik, ez, batzutan, ez, hola ikusita, ez dakit. Eta batzutan, pues, hori, batzutan beraiek botatzen dituzte asko, presupuestoak, bideoetan, erortzen. Eta hori da, guk ere kilikolon jartzen ari garena, zagatik igual, azten ari den norbait, o freelance batek, edo... Baina enpresa bezala hori joan bazara bizka bat usten, esaten dut. Ez onartzen horrelako? Ez onartzen, baina aldatzen, modua aldatzen. Nahi bat dituzu, egiten ditugu bideo diferenteagoak, otal, okual, baina eskaini beste gauz batzuk. Hori da. Eta enpresei ere. Igual enpresa berdina da eta bezero berdina, baina gauza berdinak egitea beti nire nekatzen dit adibidez. Azkeneko duela 2 urte, bazen nola, eta nire eske egunero berdina, zaten nuen egunero berdina, eta hori gogoak kendu ez, baina gogoak kendu ez, beti espero nuen proiektu guapo bat egitea, interesgarria ateratzea, bai. Bai, eta grina hori ez dut galdu, baina... Bilatu behar dira ere, proiektuak ere. Claro, hori da. Agian igual horregatik sortu zenuten sortutako produktorea? Bai, beste bide batzuk hartzeko ere, eta... Osea, ere nien igual ezagutzen duan jendea mundua, da ezberdina bera ezagutzen duena, eta ere batzuk elkartzen dira, baina ere gure abanikoa da handiagoa. Eta nola da zuen artean nahi bezalak lan egitea? Ze hori beti da, askotan garratzen da, artean orokorrean, antzerki konpainiak eta asko ezagutzen ditut, anai arrebak edo bikoteak edo, baina nola da, ondoro batez zaretela argi dago, baina... Eta ezberdinak zaretela nik uste ere, igual horrek ere laguntzen du. Bai, ez dago, arazorik egia esan, ez ezkigu mobida gustatzen, oso, osea... Errisueños pizkatola... Buen rollo, ez dakit, eta... Irrifar batekin, eta... izan ditugu mal rollos, osea, gure lana ere batzutan da intenso. Claro, bai. Eta, bueno, batzutan mala ostea daude, baina ere guk ere egin behar dugu barrura, eta esfortzu bat, eta ere gure joera ere aldatu edo... Baina gure artean, ongi moldatzen gara, eta ere lan egiteko orduan ere oso erraz ulertzen gara. Eta nik uste Eta uste duzu egiten, eta gauza da egin eta utzi egin ere, pizka da. Ez dugu inposatu behar ez zer, ez beran nire berari, bakigu nola egiten ditugun gauzak, eta ez dakit. Ondo maldatzen gara, eta gero gustuetan eta hola ere, daukagu antzekoak, eta ere hori egiten du ere. Naiz eta beste ardatz artistikoa hartu norbaiten mobidak dituena eta zuk hori hartu ere, beste ikuspuntu bat, beste tal. Baina gure kasuan ere asko ikusten oso igualak gara horretan. Eta adibidez, baduzue horrelako rol banaketa bat gauzak egiterakoan? Ni normalen egiten dut hau eta zu hau eta edo ez? Biak egiten zuen denetarik? Batzutan animazioak eta hola, after eta hola bera gaitasun gehiago ditu, askartasuna eta hola. Eta ni beste gauzun batzutan, igual diseinioa, edizioa, kreazioa, peska baten musika eta zebiatzea, igual. Claro, ere, segun ze proiektu ere, hori da ere kurioso, segun ze proiektu adibidez, muntaia egiteko nik ikusten du gehiago hander, adibidez ni baino, edo agian beste batean, esaten igual ikusten den gehiago, bio, baina
Bai, bueno, banatzen gara, edo segun proiektua, edo non hasi du proiektua, edo jo que se. Edo agian norbait hasi baldin bada proiektu batekin, pues igual Claro, ze badaki barrutik igual bai, claro, edo batzutan elkarrizketako baldin badaude. Bueno, nik hartu ditut elkarrizketak gidoia eta elkarrizketan egon gabe. Eta satitu dut de puta madre, eta labari ez daizela. Batzutan, ja badakigu, ez dakit, zer bali duen, zer ez, erresa da, ez da. Esperientziak ematen dizu. Esperientzia da, bai. Bai, eta grabatzeko orduan biak egiten dugu grabaketa, osea, bi... Bai, bueno, zuek bezala hemen. Bai, hori da. Tita. Bueno, ni horretaz ez dute zer kontrolatzen. Ni kamera horrean bai, gero kameratzean egiten dutena, hori magia. Bai, niretzako. Eta etorkizunera begira, jarraitzeko interakzioarekin, zuen produktuarekin imaginatzen dut baietz, eta beste zerbait baduzue hor buruan argi duzuen, egin nahi duzuela, edo bizitzak dakarrena. Bueno, gauzak. Bueno, bai, osea, jarraitu bai, eta espero dugu luzerako edo... Ba, evoluzioa. Ni nahi dudana da evoluzioa. Bai, bale. Baina bizitzan, osea, evoluzionatu. Ez geratu egiten hori txurroiekin, bizitza guztia, ez, pues orain gaude zinemaren, bueno, puntu batean, igual sar gaitezke beste puntu batean, ere, osea, baude, ikesketak egiten badituzu, kurtsoak, pues jarri zaitezke, pues, harri batekin, eta, bueno, pues harri bat, saiatzen basara ondo egiten, eta ikusten badizute ondo egiten dutela, eta sortea baduzu, pues igual, baina gero, pensatzen ere, egun guztia etxetik kanpo, Ja, es que... Se gero balorean jarri behar duzu, ze lana, ze kondizio, ere. Bizitza ere... Nik uste hor, ekilibrio bat interesgarria dela, ez? Eta gainera, egiten duzunean, zuk nahi duzuna, eta zurea den zerbait, ez? Azkenean batutan igual muga, aixialdi, lanaldi, muga hori, ez? Familia ekin biok. Bai. Zaila da batzutan jartzea, ez? Orain kostatzen ari zaizue, edo orain dikan ezagite puntu horretan? Horein banatzen dugu asko. Adibidez, hostia, pues ni astelenetik asteazkenera joaten naiz ni, bera egiten dugu, eguna kanpoan eman behar bada, Bai, hori da. Saiatzen gara, pues oye, pues bakoitza daukan agenda, familiarra eta tal, pues egokitzen lanari. Hori da, bai. Baina, bueno, osea, batzutan egiten duzu ordu pilo, eta beste batzutan, pues moldatzen zara, egiten duzu gutxigo, egiteko egoteko zaintza, edo dela. Baina, bueno, tokatzen zaiguna, osea, bizitza, ez? Ematen dizu bestego batzut, egon bazarela hor batzutan, konturatzen gara, batzutan filmetan eta serietan gehien bat, egon bar dira 6 hilabete adibidez, kanpoan, pues Almeria, Malaga egon zirela, egon ginela. Pues ematen zuten hori, pues 3 hilabete etxetik kanpo, igual familia ikusi zuten, pues 2 hilabetean behin, edo 3 hilabete. Ba, eta hori adibidez, bueno, pues ez duk nahi. Claro, da, ez berdina, igual egiten, a ver, pues imaginatzen du, kobratuko dutela, de puta madre. Bai, guztia dauka prezio bat, ez, baina, bai, gero bizitza, osea, gero, diru hori ere, atera dezakezu beste modu batez, edo, ez dela egun guztietan joan behar. Gure kasuan ere mekinak egiteko, bada jendea egiten duela egun guztietan joan, eta soldata fijo bat. Baina gure kasuan ez dugu, ez da beharrezkoa ikusten, ez? Batzutan esaten dugu, zertarako izan behar duzu sekuentzia bera grabatuta, mendik handik, zertarako. Astoso baleku berdinean baldin bada, zertarako egon 3 egun, ez 5 egun, 3 egun, askotan 2, bat, markatzen dutena ere, baina... Bueno. Egun solteetan joateana, ni ongi ikusten dut mundu hartan, zinema munduan, osea, eroso sentitzen gara hortan ere. Bai. Ez? Bai, askotan pentsatzen da baita ere, hor egotea beti edo guztian egotearen hori dela, exito edo dela egin behar dena edo, ez? Baina ez batutan, igual ez da beharrezkoa eta ez da zuek nahi duzuena, ez? Dios, lehen esan duzuna, igual ikastin baldin badugu, hau bestea, igual sartu gaitezke barruraino, eta barruraino edo, bueno, beste mundu bat zabaldu, edo beste... Ez dakit... Beste proiektu batzutan. Beste proiektu batzutan, ere, edo laburmetraiak, edo tal, edo beste... Bueno, hori beti izan dugu hor, laburmetraiak egitearen, aukera edo gogoak. Baina, karo,
zapartu zu denbora, egiteko ondo, gehien Hori da. bat, ondo egiteko. Eta gero, pues hori, rekurtsoak edo objektiboak direla alkohola alokatzeko, edo kamera, edo nahi duzuna, edo travelino, jo que sé, Bai. nahi duzun aparatejos, oza, de milaka, nahi baduzu. Baina, Beraz, evoluzionatu bai, jarraitu bai, baina, bueno, ekilibrio puntu batekin, ez? Bai, eta bueno, nik uste ere denborak eramaten zaituela, ez dakit, bide batean, ez? Eta, osea, duela gutxi hasi gara gu, orduan, ikusiko dugu nondikan joaten garen hobe, edo okerrago, edo zen proiektu dira interesgarriagoak, edo ez, gero produkzio propioren bat baldin badakagu. gero eskuntza ere baloratu dugu. Ikusi zen momentu batean, baina, bueno. Ikusi zen Eskuntza, diozuz? Bai. Ikasitako, osea, zuk ikasitakoa eman, osea, beste modu bat. Vale. Irakastea. Vale. Irakastea. Baina, bueno, etorkizun batean, pues, bueno, ikusiko dugu hori, bai, ere, esperientzia lortzen duzun arabera, ez? Eta gero, bueno, gu Ansoainen gaude bulegoa, eta, bueno, ere, Ansoainenekin ere, pues, zerbait egitearena kanpora atera ere, ez? Ez dakit, festival edo zerbait moduko bat egitea norbaitekin, edo, osea, beste estudio batzukin, edo, bueno, izatea sormen kolektibo bat, baina zerbait presentzia bat izatea ere. Ez zure bulega bat hartzea, baizik kanpora ateratzea. Vale. Gehien bat, edo zuk egindakoa ere, pues jarri edo... Bai, hori ere, ateratzea kanpora ere ona da ere, ez? Claro, geratzea bakarrikoa. Nik egiten dut hau, baina nina honela bulegoan eta ikusten du, jo que se, edo nor, baina ez daki hemen egiten dena, hau, edo jo que se. Bai, nik uste orain ari dela hemen, osea, artearen orokorren artearen industria handitzen pila bat, eta ez dakigu ez gara, ez da konstiente egiten ari denaz, osea, eske... Bai. Eta Iruñako jende asko elkartzen ari gara handik eta hemendik. Bai, zuzendari arloan, laguntzaileak eta hola, aktoreak ere, baten bat, Natalia, no seke, Iruñekoa da, Barañaingo bat. Zer gehiago ere, aurkitu ditugu, Iruñeko jendea. Nafarroko jendea, zer gehiago. Bai, bueno, mugitzen dena jendea hortikan eta ikusten dituzu, eta, bueno... Mekina, sí. Ikusten duzu nola mugitzen denez, bueno. Oso ongi bikote, tope, zadete. Bueno, jari gara bukatzen elkarrizketa, jagun gara hemen, tapitz. Baina, azkeneko galdera, egin dizue aurreko gonbidatuak, ze beti egiten dugu joku bat, non gonbidatuak ikusten dute urrengoari galdera bat, eta hau da zuen. Zein da zure esaldirik kutxunena? Jarri zen hor filosofiko? Orduan badakit zuek zarete gehiago audiovisual eta mundu horretakoak, baina batzutan ere gidoiak eta egin dituzua imaginatzen dut. Bai, zein da zure esaldirik kutxunena, joder. Bakoitzak bat edo bestela ez da egit. Zaila, Esaldi bat, ez da hitza ere. Esaldi bat. Ostia, zaila, zaila galdera. Esaldi bat. Ni beti esaten dut, eta da, bueno, da berri txarrakiko bestiren bat, pasioa da hemen, exigitzea den egun gutxinekoa, ez? Osea, guk esango dut. Pasioa da hemen, eta pasioa da hemen, exigitzea den gutxieneko hori, ez? Osea, niri gustatzen zaidala gauzak pasioarekin egitea. Orduan, esaldi horrekin beti izan dut identifikatu naiz, bai. Orduan, jarri behar duzu pasioa egiten duzunan. Eta hori nabaritzen da. Hori da, ematen dizuna, diferentzia. Bai. Eta horretan, nik lan askotan egon naiz, eta beti izan ditut azten zirenak, ez? Gazteak. Eta batzutan, jode, tio, batzutan al mínimo esfuerzo, no sé qué. Eta esaten, jode, pixkat, nik gaztetan me comía el mundo, ez dakit, edo zerbait lortzeko, tenía que demostrar, ulertzen, eta orain, badirudi badirudi, diru honetiki, ez dakit, balorean jartzen dute, igual dirua, gehiagik, kobratzen dutena, nik uste dut, eta ez ikasi aldutena. Ulertzen? Zagatik deno kobratu du gutxi edo, jo que se, edo bai, hasi gara, igual momentu batean,
Baina, jodez, pasio horrekin, gogoiekin, handitzen zoaz, eta gero, ez dakit, agertzen zaizkizu gauzak. Bai, eta gero... Ez dakit norbait kontratutu behar dizun pal mejor trabajo del mundo, baina gero zuk ere, bilatu behar dituzu gauzo behagoak, ez dakit, hori balorean jartzen da gero. Bai, argi dago pasioa behar duzula aurrera jarraitzeko, ez, eta behintzat disfrutatzeko, azkenen lan asko pasatzen ditugu lanean, ez? Ordu asko ditugu lanean, orduan. Ez baldin baduzu pasiorik edo ez baldin baduzu interesik egiten duzun gauza horretan, baina igual badaude pertsonak ez, ikusten dituzunak, eta igual ez daude egon behar diren tokian, ez? Bai, edo igual ez nahi motibatzen egin beste. Hori da, ez? Izan daiteke baita ere. Ez dakit hori edo ere diru kontua den, ulertzen? Diru kontua bai. Batzutan, bai, ez ikusten dute gehiago, osea... Bai, ez dakit. Bueno, ni hitz egindakoa, gazte, ez dakit, horrenago gazte batzukin, hola, hasi, en contacto, y no quieren trabajar por 4 duros, ulertzen, ez da, inork. Nik uste mundu honetan, horregatik diona, esaldi hori, eske mundu honetan pasiorik ez baldin bat kasu, osea, ongi egiteko pasio hori do, venga, ongi ateratzeko dena kontrolatzeko ez dakit, osea, eske nik bani joa txera eta eske bani joa pentsatzen ez dakit, zakurren gogunean, venga, ongi egin behar dugu, baina nik uste gogoak direla, ez? Ongi egiteko gogo horiek. Nervio horiek edo, jo que Bai, hombre, beharrezkoa da, bai, bestela, osea, eta gainera ez bakarrik artean, osea, orokorrean guztian, ez? Adibidez hezkuntzan irakasle bat pasiorik gabe, zer da hori, ez? Osea, nola motibatuko dituzu gazteak edo, eta me da igual, dena delakoa, ez? Bai. Behar duzu hori zure onerako eta gero lan egiten duzun horrekiko. Eta nik uste gainera horrela asko gustora egingo duzula lan. Claro. Osea, Bai. ez dakit, bai, hori pasio hori ez galtzea ere. Hori da gauza, hori da helburua ere. Pues eso, hori. Bueno, elkarrezketan tarako esalde hori, perfecto. Geratu da, perfecto. Así que horrekin utziko dugu asunta. Bueno, orain da zuen txanda. Idazteko, galdera bat, urrengo, konbidatu aretza. Zu galdetu. Venga, ba, ya está, perfecto. Ez da ikusi behar. Nabaritzen da, elkarrekin lan egiten duzu. A ver, eta da arte mailan, ez? Bai, arten orokorrean, osea, bai, izan daiteke nahiko irekia. Baina, zu lasai, osea, izan daiteke zu jakin nahi duzu movida bat, eta listo, osea... Bai. Hostia, ez que ez dakitze, galdetu naiz ahi txuri. A ver, Zu jarri pasioa eta... Atenako da. Pasio daukazu, pones pasioa. Pues igual da... Pasioa edo... Pasio... Venga. Maite duzu zer, osea... Ez da egin. No, a ver... Pasioa jartzen duzu... Ez dut esan behar, ez? Bai, irakurriko dugu eta... Ostia, zelotxa, a ver... Lagunduko zaitu eta Venga, ez que, osea, pasioa jartzen duzu egiten duzun edo zertan... Claro que sí, imaginatzen dut. Egiten duzun... Eta zein nahi duzu galdetu, egiten duzun zertan? Egiten duzun... Pues hori dedikatzen dena, pues horri buruz hitz egiteko edo ez, edo pasioari buruz hitz egiteko edo... Egiten duzun lanean, bai, lanan edo, bai. Erantzunarekin, Erantzunarekin egin du galdera, bai. Hori. Claro, bai, perfecto. Perfecto. Hala, ze letra polita. Qué guay. Pues mila esker, bikote, ja bukatu dugu, ja libre zarete, zuen grabaketekin, izokin eta proiektuekin jarraitzeko. Eta zorte hon,
espero dute dena ongi joatea eta ikustea hor atope zaudetela lanean. Bai, pixka bat sare sozialak eta hola ere landu baritu gehiago. Landu baritu, bai, horta sakondu bar dugu, bai. Jarraituko zaituztegu. Ja, webgunea lehenengo eta gero ja... Oso ongi, mila esker. Vale. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.